Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Kulturarloa, Eusko ikaskuntzaren kultura errebista Euskal Herria irratian. Kulturgintzari aupa da eta zabalkundea eman nahirik. Gure gaurko kulturarloan Erroibar, Esteribar, Luzaide, Orreaga Ibarra, Patxi Salaberri, Peio Kamino Kaminondo. Hiztegiak dira, oren hilabete batzu ateratako liburuak, baina oraintsu eginda hoien jendaurreko aurkezpena. Mendaur izeneko bilduman argitara emanak daude. Honek esan nahi du Euskaltzaindiak Nafarroko gobernuarekin egina duen elkarlan hitzarmenaren emaitza den bilduman atera direla. Aurkezpen saioa Nafar Diputazioaren jauregiaren ondoko prensa aretoan eginda. Bertan egonik, Perez Niebas, hezkuntza sailburua, eta Andres Urrutia, Euskaltzainburua. Erroibarko eta Esteribarko hiztegiaren egilea Orreaga Ibarra da. Lehenagotik ere eginak ditu, Erroibarreko euskerari buruzko beste ikerlan batzuk. Orreaga Ibarra. Aurrekot izan dire, alde batetik izkera, Erroibarko eta Esteribarko izkera, eta hor aztertu da dena hiztegi ezarezik. Hori alde hortatik. Orduan hiztegia aparte utzi nuen oraingo. Eta gero beste bat erderaz izan zen, lengua, kultura y costumbres. Orduan hori lan divulgatzailea izan zen, eta hori liburu gisa. Gero artikulu ezberdinetan atera ditut alde batetik etxe izenak, mezkirizko toponimia aztertu nuen, gero lanak ere etxe izenen bilakaerari buruz izan dira. Bi aran hoietan, eta baita antroponimoez ere beste lan artikulu solteetan argitaratu. Erroibarka, Esteribarrera ere jo duzu hain, hiztegi lanetara. Hiztegiak egiten dian eta beti galdera edo ez da egiteko arrisko horratzien dago. Horrek zesan nahi du, hiztegitan bildu beharra, euskararen errealitatea iraganeko kontua ote da Ibar horietan. Ez litzedake hori gustatuko, hori aipatu dut, alde batetik ez dela etorkizunari, iraganari bakarrik begiratu behar, bino altxorra beratz bat joan dela, itzaltzen ari dela, erabilerakin batera. Erabilerak aldatu dira usadioak, nekazaritzari, abeltzantzari loturikoak, eta bizimodu hori joan da, eta horiekin batera hitz mordo bat. Hau da, adibide jarriko bagenu gaubela errango bagenio bati, hau da, velatorio, bai euskaraz eta erderaz adierazi beharko genioke nola hildakoak egoten ziren etxean eta zer egiten zitzaien. Orai, aiturak joan aldatu dira eta horiekin batera hitza. Ez da aspaldiko kontua hiztegiarena, zeren aurrak matrikulatzen dira bai Zubirin eta baita Garralan ere, euskaraz ari dira ereduan gehientsuak, baina lexiko hori bildu beharrezkoa zen. Lexikoa Erroibarren eta Esteribarren bildua, nola izaten da hau? Utxan Ibar hauetan erabiliak izan diren hitzak bildua da, beste Ibarretan, beste euskalkietan ez direnak espezifikoki horiek bildu dituzu, ez izaten da kriterioa? Gutxi izaten dira esklusiboak diren hitzak. Gehienetan kate bat izaten da, kontinuum bat dialektologian, eta gutxi izango ziren ale horiek. Horietako hitz batzuk, baita baztaneraino ailegatuko ziren, bertze batzuk askoaraino, eta iparralde osoan. Bino, lexiko esanahigarri den guztia. Zer den esanahigarria? Behar bada, kendu ditugu oso ohikoak diren hitzak, adibidez buru, edo belarri, edo hemen jarri da. Bino, oso ohikoak direna, edo maila, edo aman komunak direnak, horiek baztertu ditugu, eta bereziki hemengotzat, edo hemengo iparraldekotzat jo ditzakegunak. Proposamen zatz pare bat, edo bizpeiru, euskara estandarizatuan batuan ongi etorriko litzaizkiguken edo baliagarri izan litzezken bizpeiru proposamen Erroibarko hizkeratik edo lexikotik.
Takit, orai adibidez, gustatzen zait, norbait bizitatzera joaten zenean, horkoek eramaten zuten kuskerri. Kuskerri da ikusgarri, eta hori da, kuskerri. Presente bat. Presente. Ya habrás traído el kuskerri, oraindik ere erraten da, ez? Eta hori jateko edo izan noizen, edo? Bai, edo txokolate zera, edo melokotoi bat, edo olako zerbait, ez? Gero, badira, goitizenetan eta jende aritzeko maneretan adibidez da jirripitxin, edo guripa, edo xarmanta, gauzoiek joan direnak. Baita parekatasuna egiteko ere, ez dakite, besanga erraten zitzaion, beso luzeak eta hanka luzeak zuen neska bati, holako pila daude galdu direnak, ez? Edo baita tokiak ere, adibidez, kupu edo pupu zen toki iluna errotetan ura zehatzen zena, ura edukitzen zena, baita ere zugaitz zulatuetan egoten zen zuloa, edo beikorle zen behiak edo hazienda baitzen zen toki korrale antzeko zerbait, edo mokarte zen etxetartean dagoen pasabide estutxu hori, gero badira hitzibridoak ere oso politak, urrak bitan edo hiruko multzoetan agertzen direnean, urrizti batean, dozeneko, dozeneko baitut, olako hitzak, eta baita ere frantsesetik edo gaskoinerek eratorritakoak, adibidez defota da ardia bi edo 3-4 urtekoak, defot hitzetik, edo fite, edo fierra da fuertea, edo sarmanta, edo iparraldeko eragina ere nabarmena da. Adibide batzu dira, guzira zenbat hitz bildu jozue? Ez dut kontatu. Milaka batzuk? Bai, nik uste. Gero testua ere ikusi dut badagoela, hor hitzen zerrendan ondotik beste zerbait ere badakar liburuak. Bai, batez ere idatzitako testu batez ere Perpetua Zaragoitarenak aukeratu genituen batzuk, beste batzuk sermoi zati batzuk, erron aurkiturikoak, eta gainerakoak dira hiztunekin izandako elkarrizketaten pasarteak. Hiztun zaharrak eta hiztun onak izan dira, bere denbora eman didatenak, eta oso eskertua, hemendik erran behar dut batez ere esker mila hiztuni. Geure gaurko kultur arloan Mendaur bildumako hiztegiak. Aditu dugu Korreaga Ibarra, Erroi Ibarko eta Ester Ibarko hiztegiaren egilea. Oain Luzaideko euskararen hiztegia. Honako hau talde lanaren emaitza da, Patxi Salaberri irakaslea adituko dugu lehendabizi, eta ondoren Peio Kaminondo Luzaidearra. Luzaideko euskararen hiztegiaren egileok lehenik eskerrak eman dizkiegu Euskaltzaindiari eta Nafarroako Gobernuari liburu hau argitaratu dutelako. Orain pixka bat lana egiteko ibili dugun metodologiaren berri emango dut laburki, eta gero Peiori pasatuko edokitza berak sakonkixo mintza dadin. Izan dituen iturriak, ahozkoak eta idatzizkoak izan dira. Ahozkoetan Luzaideko jendea izan dugun berri emailetzat, eta batez ere Peioren Añez Kaminondo ama zena, Anaia Nikolas Kamino, Peio bera, eta gero baliatu ditu eskura genituen bestelako iturriak, ezta? Euskal hizkeren hizkuntza atlaseko lekukotasunak, orai arte egindako grabaketak, anatxeire bildutako datuak, arantza diren atlasendo linguistikoan azaltzen direnak, eta bar. Idatzizkoak ere iturriak franko dira. Bonaparte berak bildu zituen datu gutxi batzuk, eta haiek baliatu ditugu. Gero bada, Zatrustegik argitaramandako Luzaideko arotzaren kontu liburu bat, biziki interesgarria, 19. mendearen bukaerakoa delako, Borjelen bertsoak, Zatrustegiren lan ugari eta emankorrak, maneza ondiren artikulu zoragarriak, eta gero, 20. mendean, orain 30 urteko kontua dira, Anastasi Bartzelonaren eta Mai Luis Auskiren gutunak. Juan Cruz Arrosagareiren bertsoak, Pedro Juan Etxamendiren izkribuak, Angel Aintzibururen liburua eta artikulu zenbait.
Garazialdean beste gutun batzuk aztertu ditugu, Arneiko Arnio Auskirenak, Uarte Garaziko Katialin Barbotenak, eta gero 19. mendeko Ondarrolako beste gutun batzuk. Baxenabarren, Garazitik kanpo, guk argitatutako 3 gutun ibili ditu eta gero Salaberri Ibarrolakoaren hiztegia. Iparraldean, bestelako datuak ere erabili ditugu, batez ere literaturakoak, ez? Eta hor daude, Einaute Txamendiren lanak, Emil Larrerenak, Pierre Larzabalenak, Landeren hiztegia, Pierre Narbaitzenak, Salvadorren bersoak eta abar. Eta bestelako iturriak ere izan ditugu, Lizarra Elkanokoaren idazkiak aztertu ditugu, adibidez, Izetaren Baztango lanak, Iñaki Kaminoren Aezkoako ikerketa lanak eta bestetakoak ere bai. Sarrerak normal samar idatzi ditugu, transkripzio erdi fonetiko erabili dugu, baina ez kasu guztietan komplikatua zelako kasu guztietan ibiltzea, ezta? Gero, hitz bakoitzean kategoriare eman dugu, iruditu zaigu hori garrantzizkoa zela, ezta? Hitz bakoitza ze kategoriatakoa zen zehaztea. Eta gero adiera Euskara Batuan eman dugu, batzutan etzen arraza, baina saiatu gara, ezta? Definizioa Euskara Batuan ematen. Etzen arraza guretako hiztegigile gintzan, edo hiztegi gintzan berria garelako, ezta? Eta gero, inoiz, erramoldeen kasuan, erdaraz ere eman dugu azalpena errezago zen kasuetan, baina gutitan beti ere. Eta gero, kasu gehienetan, luzeireko etxemploak eman ditugu, batzuk idatzizkotik hartuak, baina gehienetan ahozko kontua dira, ezta? Hitz bakoitzaren erakusgarritako. Eta orain, hitza pasatuko diot Peio Kaminondori. Nei, lehenbiziko gauza erran behar duguna da, luzeireko hizkera, iparraldekoa dela dudamudarik gabe. Eta hau garbi agerira hiztegian. Konparazione, Arribatu, iritsi erran duena, Azantz, Zarata, Azita, Platera, Errinte, Errintza, Maizu, Maistra, Din, Etorri, Kabala, Hacienda, Menturatu, Ausartu, Nehon, Inon, Nehor, Inor, Hortzantz, Ostotza, Untza, Ongi, eta bar. Interesgarria da erraitea hiztegian agertzen diren maileuak luzeiko eskuaran partikulazki 3 lenguaietarik hartuak izan direla. Gaskoinetik, Adret, Botiga, Brosta, Kuraia, frantsesetik Bulandierra, Buxerra, Errobineta, Furtxeta, Luneta, Oto, eta espainoletik Abandonatu, Calefaccione, Kamiseta, Karnizeroa. Zenbait aldiz ez dakigu zeur iturria zen izan den, konparazione adorazione hitzarekin. Izaiten albaita frantsesetik edo espainoletik hartua. Edo adreza gaskoinetik edo frantsesetik. Errezibitu gaskoinetik edo espainoletik, eta bar. Etxe izenetan oinarritu izengoitiak ere sartu ditugu hiztegian. Konparazione agerre eta agerresa. Hau da, agerria etxeko nausia eta txikanderea. Bordele eta bordelesa, bordelia etxekoak. Mariaurra eta mariaurresa, mariaurreina etxekoak. Nabarlatz, nabarlatzia etxeko nausia. Erranairu eta erraiteko manera edo esan molde zomeit ere sartu ditugu. Konparazione, aire mila demonio, anitzek ezin, antzara ferratzea joan, neonestena ez izan. Ero azpimarratu behar dugu ere hiztegian ibili ditugun esenpluetan ardura xuka tratamendu agerirela. Biziki ibilia Luzein eta Baxenabarren eta gutxi ezaguna edo arruntez ezaguna gainerako lurraldetan. Eta bururatzeko erran behar dugu, Luzeiriko hiztegi guzia bildu nahi izan badugu ere, aitortu behar dugula hitza frango gelditu zaizkigula sartu gabe. Konparazione usaioak diren iraun edo ohitz, horitza, hau da kalostro. Hala ere, lana guretako finitu gabe dago, ez baita isa hizkera bizi batean ibiltzen diren hitz eta arraiteko manera edo erramolde guztien biltzea. Horregatik gure nahia da lan honekin aintzina segitzea eta emeki osatu joaitea.
Luzaideko euskararen hiztegia. Aurrez aditu duguna Erroi Barko eta Esteri Barko hiztegia. Hoietxek gaur geure kultur arloan, hemen Euskal Herria irratian, eusko ikaskuntzarekin batera eginiko kultur errebistan. Eusko ikaskuntza, jakitez.